Inork ez daki zergatik, baina hartu zuen justiziak aipatu dugun artzaina, eta agintariek erabaki zuten bota behar zela gizon hura lehoiek irentzi zezaten. Artzain gaixoa eraman zuten plazara, atera zioten lehoitzarra, zezen bat ohi den bezala, ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, zua zeriola, harrapatzeko artzaina. Baina horra non besoak egosteko unean ezagutzen duen lehoiak gizon hura zela bere ongilea, berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen beso apurtzeko jasoak. Jarri zen lehoia begira barrera gainetan zeunden jendeari, eta artzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara, keinuekin adierazi nion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara. Bihurtu zen berriz plazara, poskaria agertzen zuela, jarri zitzaion artzainari aldamenean, eta zegoenan bere zain eta gordentzaile eginda. Ikaratu zen jende guztia sekuzanaz. Agindu zioten artzainari irteteko plazatik, joateko nahi zuen lekura. Abiatu zen irteteko, jarraitzen zion lehoiak nora nahi txakurtxo batek bezala. Jakin zutenean, artzaingandik zer gertatu zitzaion basoan lehoiarekin, eta zergatik gero gaiz egin ezen, erakusten ere zizkion amodioaren seinale edo igargarriak askatu zituzten lehoia eta artzaina. Lehoia joan zen bere basora, eta artzaina bere ardintzaitxara. Ipuin honek erakusten du, izan behar dugula eskertzuak gure ongilaerekin eta mesedeak gehitu behar dizkiogula, mesedeak egin dizkigunari, eskergabetasuna dela gaitz iritzia beti eta guztiek gorrotz begiratu ohi diotena. Mesedeak dituzu hartu, ez zaitezela inoiz ahaztu.